Azaroan aipatu genizuen, dinanten Belgikan jaiozela Adolf Sax, saxoaren sortzailea, 19. mendearen erdialdean izan zen instrumentuaren asmakizuna. Inoiz aipatu dugu entzulea zustean harrapatuko genukela, musika klasikoarekin, zein folkloreekin oso lotuta dauden hainbat instrumentu, zein garaikideak diren aipatuko bagenie, zein urte gutxi dituzten. Baina noski instrumentuak mugarik jartzen ez badu, denborak ez luke jarri beharko eta denbora mugak hausteare erabaki dute nolabait Judith Montero eta Roberto Pachecok. Azalduko dizuegu zergatik, eta galdetuko diegu noski, Beethovenen baimenik baote duten. Bi saxofoi jole, saxo bi eta Hernaniko Karobi eta auzoan dagoen euren etxean sortutako proiektua da. Saxofoi bikotea bia puntutzat daukana, baina puntualki jakinarazten dute dagoeneko beste musikarien elkarlanari irekita egongo den proiektua dela. Saxobi eta euren bizitzaren garapenari lotutako proiektua dela. Esan daiteke urteak eta urteak daramatzate elkarrekin jotzen, hainbat formatu eta musika mota ezberdinetan, azken urteotan saxofoi bikotea musika ezberdinak probatzeko, lantzeko, ezagutzeko eta moldatzeko, aukeratu duten arte. Astero-asteroko elkarlan honek hainbat grabaketa egitera eraman ditu. Sareetan jarraitzen badituzue, topatuko dituzue. Batzuk oso bereziak, besteak akaso klasikoagoak, irudiari ere garrantzia emanez denetarik dago, euren YouTube kontuan edo. 250 Beethoven Sax Celebration pixkanaka gauzatzen joan diren proiektu baten emaitza da, eta entzuten ari zaretena noski. Konfinamenduan estudioan igarotako ordu luzeek tamaina zein zailtasun handiko lan honetan murgiltzeko aukera eman diete. Beethoven bezalako konposagile baten lan monografikoa aurkeztea, beti da konplexua baino heldu diote erronka horri. Beethovenek 27 bikoteak gaztetan idatzi zituen, estilo guztiz klasiko batean eta jatorrian klarinete eta fagoterako idatzita. Horrexegatik denboraren mugekin jokatzeko beharra orduan ez baizen, saxorik geroago garatu zuen Beethovenek bere estilo propioa, baina ordura arte Mozarten erreferentzia zuzena bazuen. Edozein kasutan bikote hauek modu askotara jo izan dira. Eta, biolin eta txeloarekin, klarinete eta txeloarekin. Saxoaren kasuan berriz, noski, Beethoven bizirik zegoenean saxoa oraindik asmatzeke zegoen. Ura hil eta urte batzuetara Parisen izan zen patentea Adolf Saxen eskutik. Beraz ezin jakin, konposagileak saxoarekiko zein harreman izango zuken. Baina tira Adolf Saxen ametsa klarinetearen virtuosismoa eta trompen indarra eta timbre hori nahastea eta soinu edertasun hori bilduko zuen tresna bat sortzea baldin bazen, pentsa dezakegu Beethoven gustora egongo litzatekela egitasmo honekin. Edo hori espero dugu behintzat. Roberto Pacheco eta Judith Montero, arratsaldeon eta ongietorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Bueno, biok klasikotik, formakuntza klasikotik zatozten musikariak zarete, ikasketa klasikoetatik, baina gerora, ni abardura asko egin daitzezkean, Roberto gehiago jaseruntz, Judithek musika garaikideruntz, folkloranen murrildu zarete eta mila historietan, baina buelta dator Beethovenera. Zergatik, Judith? Bueno, esan dugun bezala, bikote hau izan da lan egiteko topaleku bat, asteroko lana egiteko topaleku bat, eta hor denetarik probatzen jungea handik eta hemendik heltzen, saxorako moldatuta zeuden gauzak jotzen, eta berri batzuk bilatzen ere aritu gera. Orduan, batean, bikote hauek topatu zituen Robertok, hasi ginean ikusten, ia grabatuta zeuden, zeuden, ze instrumentorekin grabatuta zeuden, eta pentsatu genuen, egia esan oso ondo egokitze ziela saxoarekin jotzeko ere. Eta, hola modu natural batean, hasi ginen jotzen, eta esan, nik uste benetan saxoari oso ondo dagozkiola. Oso kuriosoa izan zen, naiz eta klarinete eta fagoterako idatzita izan, topatu genitun grabaketa asko sokarekin jota, alegia, biolina eta biolontxeloarekin jota. Eta pentsatu genuen gure artean, biolinek eta txeloek, klasikoan eta Beethovenen eta Mozarten, Haydn, hoietan, daugaten errepertorio guztiarekin
hartu dute bate konplejuik gabe haizezko instrumentuentzako idatzitako zerbait, ez? Eta guk askotan ze konplejuak dazkaun olako beste batentzat idatzita izan den zerbait hartzeko, ez da? Orduan, zergatik ez? Eta bueno, horregatik gurera moldatu dugu, ez? Entzuten eta ikusten, nola ekarri gurera, nola ekarri hizkuntza koherente batean edo aritzeko gure instrumentotik eta gure teknikatik, ez? Juditek segituan egin zuen justifikazioa buruan, Roberto, zuke paperaiek aurkitutakoan harengana joan eta aizu Judit, eta hau, biok antzekoak zarete hortarako, biek duzue musika ikuspegitik burua ireki xamarra, lauso xamarra eta aurrera honekin? Edo badago bat beti freno jartzen duena, beste gehiago bultzatzen duena, nola izaten da? Bueno, ni errexago berotzen naiz ni, eta beti behar dut Juditen iritzia, eta beak baietza ematen baldin badu aurrea. Eta kasu hontan baietza eman zuen eta... Hori da. Bai, nik azkenian musika saxotikan ikusten dut, ez? Orduan, nire ikuspuntua saxofilari bezala oso irekia da, saiatzen naiz danetarik jotzen, eta bai, ni sentitzen naiz saxofilaria, orduan gustatzen zait, saxoakin egin daiteken edozein musika hartzea eta nire tresnara etortzea, ez? Batzuk igual enfokatzen dute musika bestera batera eta egiten dira oso espezialistak musika zehatz batetan edo estilo zehatz batian, baina pixkan nire ikuspuntua da tresnatik abiatzea eta hor tresnatik abiatuta aldan guztia egitea, ez? Bai jasa, bai musika herrikoia edo Beethoven ere adibidez. Nik esango nuke ni saxofoira alde emozionaletik iritsi nintzala eta hor jarraitzen dutela, ze kasualitatez iritsi nintzen saxofoira. Guk bageneukan Erramun Oiartzabal irakasle bat, baitare oso buru irekia izan duena beti, eta Hernanira iritsi zen, eta beak solfeoa ematen zuen, eta klasean jotze zigun Pantera, Roxa, Inspektor Gatx, beak nahi zituen saxoko ikasleak lortu, eta ala lortu zituen pila bat, eta ni hola iritsi nintzen, eta esan zian da, berak bete zuen papera eta esan zuen, zuk zen nahi dezu Judit? Eta hola esan da, esan nik saxoa. Eta holaxe iritsi nintzen, eta holaxe junda dena bizitzan, osea, ikusten duzun bezala, bikotekidea ere saxoan topatu nun, orduan dena izan da beti, holako naspilatxo bat, eta oso ondo ezakigu nun bukatzen den bizitza personala, nun hasten den profesionala, hitz egiten dugu, horren bueltan, diskutitzen dugu, hortxe gabiltza. Orduan ikusten dut, askotan gerora bilatzen dezula justifikazio bat, baina adibidez musika klasikoaren kasuan ni oso sartuta ibili nintzen dantza klasikoan, nik musika oso oraindik oso mugimendutik eta oso dantzatik ikusten dut, eta nire kasuan behintzat alderdi klasikoa zetorren ballet klasikotik, musika klasikoarekiko lotura, musika klasikoa izugarri maitenun oso txikitatik, zentzu hortan oso frikila nintzen txikitatik, eta gero beste musika batzutara saxoaren bitartez iritsi naiz. Orduan, bueno, nik usten dut dela gehiago bat egitea zuzean, batzutan ikusten dituzu zuregan ia lotu ezin daitezken alderdiak, eta denborarekin bazoaz zure alderdi edo ertz hoiek denak zure baitan osotasun batean lotzen, ez? Esan dezu, kasualitatez iritsi zinela saxofoia jotzera, baina irakurri dugu 8 urterekin zu juntzinela musika eskolara izena ematea, zu zeu. Bai, egia esan hortan gurasoak inoiz ez dute tira egin, ez bakarrik tira egin, baizik inoiz ez dute oso garbi ikusi, eta, bueno, horrek ekarri duena da nik neuk ikustea nere bidea edo nik neuk bilatzea, ez? Horrek daukan alde ona da, adibidez, hortatik zure afizioa, zure ofizio bilakatu dezunean, sentitzen duzula oso zurea dela, ez? Inork ez dizula esan, hemen dijun edo, bai, ni tematu nintzen musikarekin, eta ja nola dantzan oso sartutan egon, esatzen zuen, baina hainbeste gauza, baina tal, eta ni bai, eta hor jo nintzen, neronek egin du nere matrikula, beti neronek egin detera. Aritu zarete... ez dakit, instrumentuak, saxoak albidetzen ditun
ia formato guztietan, ez? Orkestra, banda, laukotea, ensemble garaikidea, jazz kuartetoa, Charlie Parkeren proiektuan ere, soka, perkusioa, saxoak, baina izan daiteke hau inoiz egin duzuen proiekturik biluziena, ez da? Bi saxo eta bi partiturek ematen duten komplexotasuna, aldi berean nota bakarra egin dezakin instrumentu batekin, hor badago erronka bat, ez? Bapatean minimalismora jo eta bueno, interpretazioak, saxoaren baliabide guztiak bilatu eta hortik zerbait egiteko, ez? Bai, teknikoki erronka handia da, ez? Gaina, musika, saxoak ematen ditun aukerak oso zabalak dira, baina danok dakago musika klasikoan oso sartuta biolinan soinua, biolinan artikulazioa, edo oboearen soinua, oboearen artikulazioa, eta saxoarekin perfekzio horretara iristea ez da batere erresa. Nik beti esatet saxoa dala tresna bat ahotsara asko gerturatzen dala. Dakazu aukera asko, oso aukera zabalak, soinu aldetik, baina horrek ere zailtzen du bilatzea soinu perfecto klasiko hori, ez? Musikan gertatzen da, eskulturan gertatzen dan bezala, ez? Eskultura klasikoan zeuden hor proportzio perfecto batzuk eta perfekzioa bata zan, ez? Musika klasikoan ere pixkatori gertatzen da. Jazzan, adibidez, ez da berdina. Jazzan gehiago da, bakoitzak bilatzen du bere soinua, eta horretarako saxoak erreztasun gehiago daka. Baina bilatzeko soinu perfekto hori batzutan ez da erresa, gogorra da egin behar lana, eta hor hartu genuen erronka, ez. Bai, pixkat, dantzan bezala, ez? Dantzan gauza bat da zu izatea artista personal bat eta zuk zure irudia eta izatea oso rekonoziblea, demagun hori bilatzen dela jazzean, ez da? Eta jazz saxo joleak entzute dituzu bi nota eta badakizu handiak, badakizu jazz zein dan, ez? Badakizu zein dan Stan Getz edo badakizu zein dan Michael Brecker edo oso rekonozibleak dira. Baina joaten zanean adibidez El Lago de los Cisnes ikustea edo baleteko obra klasikoak ikustea, ikusten dituzu dantzari pila bat ia kalkamoniak bezala, ez? Hori gertatzen da, pixkat klasikoan, ez? Personalidadea bai, baina kabitu arazi behar dezu oso toki zabala ez baizik eta oso muga txikietan, ez? Eta saxoa hain da personala bere soinua, hain da anitza bere jotzeko modua, kosta egiten dala hori kabitu araztea. Eta esan dezuna lehen, ez? Proiektu soila dala, hor ere bizitzak ekarri digu aukera, ez da, pandemiak. Alegia, gauzak dauden bezala, hain da zaila momentu honetan kolaboratza, ez bada bideoz edo, patean, biak ginen, saxo bi, eta estudioa etxean, eta, aukera bat izan da, eta Robertok esan duen bezala, fizikoki nahiko gogorra da, hau guztia egitea, eta, horre ere behar dezun ikusten dut, holako bagaje bat edo, eta, nik uste modu natural batean iritsi gehala, honetara ere, ez? Eta zu komentatzen zenuen, ez? Ze puntu arte da norbera interpretea eta nun hasten da sortzailea izaten. Ze klasikoan esaten zenuen moduan imitatu egiten da asko, ez? Disiplina oso purista izan daitekelako batzutan, eta kaso beste bide batzuk aurkitzen ari zareten nun agian zuen izaera, zuen sentitzeko era, gorpuztu egiten duzue, ez? Musika ere. Nun dago muga hori, nun sentitzen duzue zuek? Eta nola ikusten dute kanpotik beste batzuk agian beste, pentsakera batetik datozenak? Nik uste imitazioarena eta disiplina espresio bide guztietan gertatzen den zerbait dela, ez? Eta gainea, nik uste dut, helburua originaltasuna danetan batzuetan gauza arraroak gertatzen hasten direla, ez? Nik uste originaltasunak behar dula
bueno, lanketa batetik eta norbeak barrura begiratzetik eta nik uste asko errepikatzen egin naizen hitza da, naturala, baina nik uste naturaltasun batekin ateatzea. Danean zerbait hain bilatua, alako sofistikazio bilatu bat, originaltasun bilatu bat, nik gauza horiek ikuste ditutenean, ez doaz bat nerekin. Ez esango etzaidala gustatzen, etzai gustatzen, ez doa bat nerekin. Orduan, nik uste dut imitazioa hasiera bat dala, osea, deno gauden nunbait eta inguru batean, eta inguru horretan azten geha, baina era berean, bakoitzak gero dauka bere galbaea, eta hori etor daiteke, irakurtzen dezunetik, norekin zabiltzan, ikusten dut, zentzu hortan inspiratzeko eta ikasteko, eta toki guztietatik hartzen dala, ez? Ni batzutan, telebista ikusten nahi naiz, edo irratia entzuten nahi naiz, edo testu bat irakurtzen dut eta emozionatu egiten naiz, eta hor nabil beti, ez? Telefonoarekin kapturak egiten, edo hau gorde, edo bestea, edo irudi bat, edo beti nago adi, ez? Zer entzun, edo zer irakurri, edo zer ikusi. Eta gero hori nola baitere gurera ekartzen saiatzen ja. Eta hortik originaltasuna sortzen bada edo, oso ondo. Eta ez bada sortze, oso ondo. Baina nik behintzat naiz saiatzen originaltasun bat bilatzen. Entzuleariko da pentsatzen, Roberto eta Judit eta Roberto moldatuko aldira hain ondo saxoarekin hizketan moldatzen diren bezala. Etzazu pentsa, are hobeto eta bigarren kafearen laborategian askotan galdetzen dute, hau zer da, ze instrumentoak ikusten dituzte, hemen zintzilika, pianoa, teklatua, gitarrak, ez daize, eske guri hemen gustatzen zaigu musika benetan entzun eta sortzea, beraz ekarri dituzue saxoak, eta egingo dugu lehenengo geldialditxoa Beethoven zuzenean entzuteko. Hau ez da ohiko egia izango, irratietan bi saxofoilari mikro baten horrean jarri eta jotzea, baino ados bazaudete hori ere egingo dugu, eta entzungo dugu Beethovenen lehenengo zatitxo bat. Oso ondo. Segi gure zona akustikora eta segituan entzungo ditugu gurekin Roberto Pacheco eta Judit Montero. Doinu hauek entzun da guri segituan bizitzen zaigu gorputza. Ez dakit, Roberto eta Judit, zuek etzarete musika ikuspegitik bat ere dogmatikoak esan dugu, esparru askotara, behar den tokitara, formazio ezberdinetan, estilo oso ezberdinetan murgildu zaretela, eta saxobieta ere Beethoven abia puntu hartutako proiektua da, baina dagoeneko ikusi zaituztegu inauteritako pieza jotzen, esan daiteke proiektua irekita dagoela beste esparru batzutara, alegia ardatza,
bi saxoekin egindako zerbait dela, eta hor ere, lausoak garaz, jakin badakigu beste kolaborazioetara ere irekita egongo dela proiektua. Beraz, abia puntua bai Beethoven, baina ez da saxo bi eta Beethoven soilik interpretatuko duen proiektu bat, ez da? Bai, bueno, lehen komentatzen un bezala, ez? Azkenian guretzako zentroa da tresna, ez? Saxofoia, ez? Eta gure kasuan bi gea, orduan, saxo bikote batetik abiatzen gea, baina printzipioz ideia da, pues, bilatzea musika ezberdinak, musika estilo ezberdinak, juditek esatezun originaltasuna, gaur egun gogorra da, ez? Nik uste garai baten, igual bat sartzezan bere herrian, eta etzun ikusten 20 kilometrota gertatzezana, ez? Orduan, sentitzea zerbait sortzen nahi zinala, erresa zan. Gaur egun, askotan ideia bat dakazu buruan, jutezea internetea, eta konturatzea japoniar batek egina daukala orain dela 10 urte, ez? Gogorra da, ez? Orduan, gu gaude momentu batian, bueno, saiatzen gea bilatzen gauza berriak, baina batez eren ikustet egiten degula, pues gogora etortze zaiguna, ez? Askotan pentsatu egu, ze politia dan Tolosako musika, eta igual egunen baten grabatu beharko genuke saxo laukotean edo saxo taldean, eta Judite zioen bezala, ez? Ni banekan ideia igual egiteko, Hernanin badakagu saxo ensemble handi bat, Hernasax ikasleekin, 12 saxo, otari baino. Gaur eguna inzaila da biltzea 12 lagun, eta azkenien, pues, bikotean probatu genuen, eta zuk esatezen bezala, ez? Bi saxokin egitea delikatua da, ez? Falta zaizu hor gorputza, baina, bueno, bilatu dugu egokitu genuen musika, eta nik uste emaitza badala berezia, baina, bueno, nik uste politia dela. Esan duzu ensemble bat, 12 saxoekin, zailtasuna elkartzeko, zeuzuek paperak egiten hasteako nagirik ez duzu izaten, ez zarete perezoso egiak eta egingo zenituzkete moldaketak beharra dina saxorentzako gustora asko elkartzerik izango bazen ute, ez da? Juditek esan duen bezala, gure bizitzan azkenian afizioa, ofizioa dana nahaztuta dago. Eta gaina biak saxofoilariak gea, gure alaba malen ere saxoakin hasi da, eta Ander ere, eta nire anai arreba guztiak musikaria dira, gure bizitza musika da, eta musika gure bizitza da. Dana batera dijoa. Bai, gainean asko gustatzen zaizkit, ez? Niko batzen dut, adibidez, amonak afizioa handia zeukan, eta, bueno, trikitixa bat entzun orduko telebistan, hor ustezun, ez? Eta sugateko mantala jantzita beti, eta hor hasten zan dantzan, ez? Eta benetan, ni pensatzen dut, musika gure bizitza hobetu egiten dula, ez? Eta hortan, hori bizi dut, hortan sinisten dut, horregatik gaude hemen, eta nik urte batzutan izanun oso jarrera igual autodestruktiboa, zergatik ikusten nun hasieran gainea, ez, saretan jende guztia bere gauza konpartitzen, eta iruditzen zitzaiten alako egoekin zegoela alako zea bat, ez, jende guztia bere gauza jartzen, bere eta zegona naizen, eta olako gauza dut, eta nijo nintzen isiltzen, olako egin nun zea nahiko oteiziano bat, jo zergaitik, eta utxunea, eta utx eta isil eta gero eta gauza soilagoak gustatzen zitzaizkiten, eta soiltasun horrekiko badaukat olako zaletasun handi bat, asko gustatzen zaizkit oso gauza soilak. Hor nabardurek hartzen dute leku izugarria, ez? Elementu asko daudenean, baina oso elementu gutxi daudenean, ia gauza bakoitzaren soinuaren kualitatearen edozein nabardura oso nabarmena da, eta nik horrekiko zaletasun handia daukat. Baina, bai gero, eta ama izan eta gero, claro, ja ezin un kontzertutara jun, ezin unia ezertara jun, gauza guztietetik oso kanpo bezala neon, eta ardon hasi nintzen sareak jarraitzen, saxofoilariak jarraitzeko, pixkat gure munduan egiten ari zena ikusteko, ez? Eta ordun hasi dan ere gan, beste leku batetik hasi naiz sarena bizitzen, ez? Eta gehiago da, konpartitzetik, ez? Oin, askoz komplikatuagoa da, gauzeta
lekuetara fisikoki joatea eta hola, eta bueno, konpartitzen, gozatu egiten dut, besteena entzuten, eta horregatik neria konpartitzen, ez? Ta lenguan ikasle batek esaten zian, lotxa zeukala, ez? Jotzeko besteena aurrean, eta esaten baina zuretzako musikak zure bizitza hobetzen du? Bai. Gustatzen zaizu musika entzutea? Bai. Konpartitu zure ere, ze igual beste norbaitentzat ere oso atsegina izango da zu entzutea. Gauzat esango dizuet, Beethovenen baimena ez dakit bazenuten, baina tolosar batena behintzat, goiurik esango dut, bina, troika hau zora garria da. Kubara bidaia egin dugu Judith Montero eta Roberto Pacheco osatu duten bideonen bitartez, eta baita Tolosara, baina Tolosarako bidaia ez dugu egin behar, ez dugu Tolosa zentrista jarri nahi, baina tira. Hau, Pi Hernaniarren errua izan da, ez gurea. Ez zine egiten zaizue. Ez, baina, hau, Judith eta Robertoren kulpa izan da. Inauteritako musika ekarri dugu, azken asteetan, inauterien hurbiltasunak ere sortu duelako, ez duek hau elkar banatzea, eta aritu gara honen inguruan, ez? Musiken arteko harremanaz, pixkate mugak hausteaz, eta inauteritako errepertoriak ere hausten ditu nolabait, ez? Roberto, Judith, topatzen dugu musikalki oso aberatsa den musika. Askotan musika, ez dakit, oso popularra edo pop musika giroan gabiltza nontzako harmonikoki ere oso komplexoak izan daitezken gauza oso dotoreak, referentzia klasikoak repertorioan badituztenak, guzti hori topatzen da inauteritako musikan, eta askotan, festagiroan, hori, ez dakit, oarkabean pasatzen da, baina uste dute inauteritako errepertoriora jotzea ez dela kasualitate izan, eta ez dela bakarrik festa eta inauteriak maite dituzuela, badagoela horrez, zerbait musikatik aldarrikatu beharreko, ez? Bai, azkenean, ditugu pare bat momentu umiekin, dakago alaba eta semea ez, eta ditugu pare bat momentuela kotxian batean kanta bat jarri, eta bi umeak batean, buah! Eta esatezu, ostia, batzutan, kantan batek zerbait daka, batan jendia mugiarazten dula, eta goratzen naiz behin jarri genula Guantanamera, irratian. Guantanamera kantan, eta handerrek eukiko zituen igual 2 urte, eta eske, atxalde guztia gero pasasun kanta horrekin, ez? Eta esatezu, olako kanta batek iraute ditunean hainbeste urte, ze adibidez, Beethoven, ez? Beethoven ja gaur egun da, musikagile ospetsu handi bat, mundu mailan asko baloratzen dana, orduan bere musika hor dago, ez baino, kanta herrikoi batek iraute malin baditu hainbeste urte, hori zerbaitengatik da, ez? Eta guk askotan pentsatu dugu, batzutan gainean dakasuna, ez dezu baloratzen, ez? Orduan, guk Hernanitik ikusita 20 kilometrota gaude, baina nik uste 20 kilometroiek ere laguntzen digula pixkat emateko, oandikan, ez dakit, Tolosarrek asko maite dezue zuen musika, ez? Nik uste, nire kasuan musikari izan da, Hernanitik ikusita, kriston inbidia mateia zuen, Tolosarrek. Bueno, beharra esan dezu. Dakazuen... Ara. Bai, dakazuen altxor musikal bat, dakazuen. Zuko Juri, doinua behi letra jarriko zenik esegituan, ez? Bai. Tolosa goinoteritan jotzen da. Batzu jakingo dute, Straussen polka hau urte berriko kontzertuetan ere orkestan jotzen dela, baina hau inauteritako errepertorio ofizialean dagoen pieza bada. Eta pitxi poli bat zela kantatzen dugu. Esan dezu, Tolosara bidaia ez dugula behar, baina haik egiten bidaia atzera, lehen urteko inauterita. Hortengoetara ez. Hortengoetara ez. Bueno, baina igual begi berriz eta belarri berriz entzungo ditugu hemendik aurrea, ez, inauteritako piezak. Ez askotan, zuk badukazu zerbait zure herrian, egunero pasatzen zea, eta burua altxai ere ez dezu egiten, ez? Eta bapatan ikusten dezu, irudi hori, zatoz Euskadira eta hori jarri dutela, ez? Posterrean, eta esatezu, hori nire herrikoa da, eta bapatan beidatu altxatzen dezu, eta esatezu, beharratzen, eta beidatu reiten, musikarekin eta hainbat gauzekin gauza bera, ez? Eta hau jarri dezunean, seitun
biena etorri zait gogora ez. Eta hori izan da gure Tolosako inauteritako musikaren abia puntu hoietako bat, ez? Askotan esan dugula, bienan jotzen dien Diana hoiek, polka hoiek, retreta hoiek, hoiek baditugu hemen, baditugu sarriegik eginda, Tolosan edo, baina, klaro, entzun da, hotzez, instrumento gutxirekin, instrumento gutxi eta gintonik asko. Ordan, claro, ja horrek ematen du beste sonoritate bat. Ez da txarra sonoritate. Ez da txarra. Bere funtzioa du. Saxofoilariekin ari garela, nik ezagutzen ditut saxoaren kainak bozkatan eta jartzen dituzten saxofoilariek. Ez da Roberto Pacheco horitako baden. Baina Beethovenen jotzeko ez. Horiera beste repertorioko. Hori beste estilo batzu jotzeko izaten da. Bueno, bikote, gustora asko godezuekin, baina denbora ere agortzen ari zaigu. Eta geratzen zaigu tartetxo arratsaleko 6etarako eta entzungo dugu, beste zatitxo batzuen saxoetan. Eta aurretik, ondoren ere agurtuko zaituztego, baina aurretik ere, mila esker gaur gurera jotzeagatik, bigarren kafera etortzeagatik, 2 kafe, 2 saxo eta 2 saxofoi jole. Así que mila esker bioi eta saxo bi eta proiektu horrekin. Ez dakit oraintxe, baina berandu baino lehen egin dezazuela, lan asko eta ikus zaitzategula nunbait zuzenean eta ez bakarrik hemen irrati estudioan, naiz eta ere plazerra baden. Eskerrik asko bioi. Eskerrik asko zuei. Badoaz Roberto Pacheco eta Judith Montero gure inguru akustikora euren saxoak hartu eta Beethoven berri entzun dezagun. Haze plazerra, Roberto Pacheco eta Judith Montero, mila esker eta laizter arte.